Eguerdion, ongi etorriak. Jesus errege nahi dugu ongi etorriak horregatik. Gizartean, Elizaren nortasuna eta jabetasuna onartu nahi ez ziren garaietan, sortu zen Kristo erregearen jaia. Gizarteko jokaera eta erakutsietan, Aita Santuaren aginpidea indartu nahi zen, neurri eta muga sinetezinetarako askotan. Jesus erregea zenez, Elizak erregetzaren aginpide berezitasun, indar eta eragina behar omen zituen. Konzilio ondoren gauzak bere lekuan eta neurrietan jarri nahi ziren. Jesusen erregetza ezin den jakibidea, zein den jakiteko ostiral santuko gertaeretara jo behar da. Ta han ikasi, Jesusek berak erakutsi zigun errege izateko era. Behartzuen gehien zerbitzatzen dituena da egiazko errege eta erregina. Jesusen erregetza ez da Elizaren boterean eta distiran erakusten. Zuzentasunean, zerbitzuan eta maitasunean baitzik. Hor da, denok onartzen dugun erregetza. Eskatu eta eskertu dezagun Jesusen erregetza hori. Zutik jarri eta abestuz. Zuzentasunta bakearen erreinu, bizitza eta egiaren erreinu. Zure erreinua, ergatzen dugu jauna. Zure erreinua, maitasun eta graziaren erreinu, gu guztiongan bizitzen erreinu. Zure erreinua, oiukatzen dugu jauna. Zure erreinua, Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Aitarekin eta Espiritu Santuarekin gure bihotzen edertasun dugun jauna zuekin. Eta zure espirituarekin. Liturgi urtearen azken igandea dugu gaurko hau. Urte guztian zehar, Jesusen hitzak eta egintzak entzun eta jarraitu ditugu. Gurutzean josia, baina hala ere, bera dugu gure bidea eta gure itxaropena. Eta horregatik, gustura errezatu genezake aurtengo jubileuko otoitza orain pantailan azalduko zaizuena. Zeruan zauden aita, zure seme eta gure anaia den Jesu Kristorengan eman diguzu fedeak, eta espirituagan gure bihotzetan isuria izan den karitatearen garrak, esna bezatela gugan erreinuaren etorreran, itxaropenaren zoriontasuna.
Zure graziak bihur gaitzala, gizadia eta kosmosa onduko duten evangelioaren azien eragile zintzo. Zeru berriaren eta lur berriaren uste honeko itxaropenean, gaitz horren indarrak gainditurik, zure haitza betiko agertuko denean. Jubileoaren graziak sustatu dezala itxaropenean, erromes garen ongan, zeruko ondasunekiko leia, eta isur dezala mundu osoarengan, gure salbatzailearen alaitasuna eta bakea. Zuri beti ereko jainko bedeinkatu horri, gorespen eta haitza gizaldi eta gizaldietan. Amen. Eta Kalbarioko lapur onak bezala, guk Jesusi eskatzen diogu beti behar dugun errukia. Jesus jauna, gurutze gainetik, gure bizi bete zaituguna, erruki jauna. Erruki jauna. Jesus jauna, gizaki guztiei, erreinuko zoriona eskaintzen diezuna. Kristo erruki, Kristo erruki. Jesus jauna, gizakiak eta izakiak, maitasunez betetzen dituzuna. Erruki jauna, Erruki jauna. Erruki dakigula jainko ahal guztidun eta on bakarra, eta gure bekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Eserita abestuko dugu haitza. Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Gloria, Gloria, in excelsis Deo. eta bakea lurrean haren gogoko gizonei. Hainaundi eta eder zaitugulako, gorazu, bedeinkatuazu, gorespezuri, auspezagur, eskerrak zuri. Jainko jauna zeruko errege, jaungoiko aita alguztiduna. Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Jauna seme bakar Jesu Kristo, jainko jauna jainkoaren bildoz, aitaren seme. Zukentzen duzu munduko bekatua, erruki jauna. Zukentzen duzu munduko bekatua, entzun gure deia. Aitaren eskuinaldean jarririk zaudezu,
etorri jauna, zu bakarri goikoan, Jesu Kristo, Espiritu Santuarekin, jainko baitaren argitan. Amen. Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Zutik otoitzerako. Egin dezagun otoiz. Jainko ahal guztidun beti erekoa. Diren guztien erregeden zeure seme maitea ezarri zenuen gauza guztien oinarri eta buru. Egizu onbera izaki guztiek bekatuaren uztarpetik askaturik, zu zerbitza zaitzatela beti eta goretsi. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jainkoaren izendapena eta herriaren onarpena dira, errege agintarien bi bilareak. Jainkoaren nahia erakusten edo hotsegiten duelako da errege David. Hala esango digu Samuelen liburuak. David es un signo humano que habla del Dios liberador y el pueblo le reconoce como mediador de liberación. Escuchemos del libro de Samuel. Samuel bigarren liburutik. Egun haietan, Israelgo laino guztiek Hebronera Davidengana etorri eta esan zioten. Zeure odolekoa gaituzu. Lehenago ere, Saul gure errege zenean, zuk idatzen zenituen Israelen joan etorriak. Gainera, zuri esana dizu jaunak. Zeuk idatuko duzu nire herri Israel eta zeu izango zara Israeldarren agintaria. Etorri ziren beraz Israeldarren buruzagi guztiak David erregea gana Hebronera. Eta honek hitzarmena egin zuen haiekin Hebronen jaunaren aurrean. Eta haiek Israelgo errege gantzutu zuten. Jaunak eskana, alaita pozik goaz jaunaren etxeraino. Alaita pozik goaz jaunaren etxeraino. Ura poza nirea esan zidatenean, goazen jaunaren etxera. Ona orain nire oinak, zure atetan Jerusalen. Alaita pozik goaz jaunaren etxeraino. Ara igotzen dira leinuak, jaunaren leinuak, Israelen legedenez, jaunaren izena gorestera. Handaude ezarriak hauzi maiak, Daviden jauregriko maiak.
Jainkoaren ametsa kreatzailearen erdian eta sustraian zegoen Jesus, alderdikeri guztiak sendatzen. La Iglesia de Jesús deberá luchar para que en la historia humana se superen los antagonismos sociales y económicos, las discriminaciones raciales y religiosas, dirá San Pablo a los colosenses. San Paulo apostoloak Kolosarrei egindako gutunetik. Senideok, eskerrak ematen dizkiogu aitari, argiaren erreinuan bere santuentzat prestaturik dituen ondasunetan, parte izateko gai egin gaituenari. Ilunpearen menpetik atera gaitu, eta bere seme maitearen erreinura aldatu. Honengan dugu askapena, honengan bekatuen barkamena. Jainko ikusezinaren irudi da Kristo, sorkari guztietan lehen sortua. Haren bidez sortu zituen jainkoak zerulurretan diren gauza guztiak, ageri direnak eta ez direnak. Munduan eragina duten ahalmenak, nagusitzak, aginteak eta botereak. Sortua izan den guztiak, Kristo du eredu eta helburu. Gauza guztia baino lehenagokoa da ura, eta hari esker diraute. Ura da gorputzaren buru, elizarena alegia. Ura da hasiera, hildakoen artetik lehen piztua. Gauza guztietan ura izan dadin lehenengoa. Jainkoak nahi izan baitu, bere izaeraren beteak Kristogan egotea, eta honen bidez gauza guztiak berekin adiskidetzea, Kristo gurutzean isuritako odolaz bakeak eginez, zeruko eta lurreko gauza guztiekin. Jaunak esana, Jesus juduen erregea zen egiaz, baina bere erregetza etzen mundu ontakoek ulertzen dugun neurri eta erakoa. Ez du garailearen arrokeriarik eta show ospetsurik nahi, jende gaixoa harritzeko. Gurutzearen misterioaren bazterketa litzateke, Elizaren garaipen uste arroa. Jesusek berak erakutsiko digu zein den bere erregetza eta nola den errege evangelioan. Zuti jarri eta aleluia abestuko dugu. Denok aleluia. Aleluia, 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 Bedeinkatua jaunaren izenean datorrena. Bedeinkatua gure aita Daviden gandik datorren erreinua. aleluia,
Jesukristoren evangelioa, San Lukasen liburutik. Aitzazuri jauna. Aldi hartan, herria eta agintariak keinuka ari zitzaizkion Jesusi eta honela zioten. Besteak salbatu dizkik, salba dezala bere burua, jainkoaren Mesias eta aukeratua baldin bada. Gudariek ere iseka egiten zioten, ospina emanez eta esanez, judutarren erregea baldin baiz, salba ezak eure burua. Gainean idazkun bat ipini zioten grekoz, latinez eta erbekeraz. Hau da judutarren erregea. Gurutzetik zintzilik zeuden bi gaizkileetako bat irainka ari zitzaion. Iez alaiz Mesias, salbazak eure burua eta salba gaitzagu. Baina besteak honela esan zion haserre. Ikere zigorpe berean egonda ezaldio beldurrik jaungoikoari. Guk ondo merezia diagu, gure eginengatik. Honek ordea ez dik inolako gaitzik egin. Gero esan zuen, Jesus, oroitzaitez nitaz zure erreinura iristean. Eta Jesusek berari, benetan diotsut, gaur nirekin izango zara paradisuan. Jaunak esana, Eskerrak zuri jauna. Aleluia, aleluia, Kristausen ideok. Jesu Kristo gure jauna diren guztien erregearen jaia ospatzen ari gara. Jai honen esanaia ondo ulertzeko, komeni zaigu bere sorrera nolakoa izan zen pixka bat gogoratzea. Orain mende bat, Pio 11. aita santuak, Quas Primas izeneko enziklika argitaratu zuen. Enziklika honen bidez, Eliza Katolikoaren izenean, Pio 11. aurre egin nahi izan zion sekularizazioaren fenomenoari. Sekularizazio hitzarekin hau esan nahi da. Gizartea erlijioaren eraginetik kanpo gelditzea. Konkretuki esan da, jendea ez dijoa Elizara lehen bezala, aurrak ez dira lehen aina bataiatzen, beraz katekesiara ere gutxiago biltzen dira, Eliza ezkonduak asko urritzen dira, Eliz hiletak ere behera doaz, hileta zibilak ere egin ohi dira. Eskoletan erlijiorik apenas ematen den eta bar. Sekularizazio hori gobernuetara ere etortzen ari zen garai hartan, orain mende bat. Eta adibide nabarmenak ziren garai hartan Mexiko
Mexikoren kasua eta Errusiaren kasua. Egia esan, sekularizazioaren jatorria aurreagokoa da. Bere erreferentzia puntu nagusietako bat, 18. mendearen azken parteko frantziar iraultza jotzen da. Oso modu orokorrean esan da, 4. mendez geroztik, Elizak kristau fedea zabaltzerakoan, nolabaiteko zilegitasunez jokatu ahal izan zuen. Esan nahi dut, batez beste, gizartearen kultur giroan, mentalitatean, jainkoaren mundua ez zela arrotz, ez ezagun gertatzen. Gora behera haundienetan ere, jainkoaren presentziak tinko segitzen zuen jendearengan. Baina kultur giro hori hautsi zitzaigun, eta joan zen. Eta gaur, jainko kristaua eta bere izenean etorri zen Jesus, sinesteak, benetan probatu egiten gaitu. Hau da, jainko honi bere seme Jesu Kristori diogun fedea, guri ere probatu egiten zaigu. Zertan da gure fedea? Zer sendotasun du gure fede honek? Jainkoaren eta Jesu Kristoren berri emateko, beren lekuko izateko, familian, lagunartean, lantokian, kalean, bai aldugu kristauok gogorik, pozik, erantzukizunik eta sormenik. Gaur, Jesu Kristo gure jauna diren guztien errege dela aitortzeak, alde batera par egiteko gogoa ematen die askori. Nola Jesu Kristo diren guztien erregea? Beretarrak, bere jarraitzaileak, bere sinestunak geroz urriago gertatzen ari gara eta oso urri gainera. Beraz, eutsi egin behar aldiogu aitorpen honi, ala aldatu egin behar dugu. Kristagontzat beti izango da Jesu Kristo diren guztien errege. Kontua da, lehen esan zaigun modura, ze modutara, nolako erregea da Jesus jauna, Jesu Kristo. Evangelioan esan zaigu, lapur onak ez beste guztiek Jesusi esaten diote, salba ezak eure burua, torduan sinistuko diagu. Guk horrelako erregea nahi genuke. Izorratzen ari diren momentu hartan, bere ahalmena erakutsiko duen erregea nahi genuke. Gurutzetik jaitsi eta denei erakutsi, ez zera de gauza niri bizia kentzeko. Ni zuek baino indartsuagoa naiz, zuek baino ahaltsuagoa naiz, eta horra hemen proba. Baina Jesusek ez zuen olakorik egin. Besteen burla bere gain hartu zuen. Besteen sinismenik eza bere gain hartu zuen. Baina gogoan dugu berak esan ziguna, neri ez dit inork bizia kentzen. Zuek neri bizia kendu aurretik,
nik eman egiten dizuedalako. Hau da Jesusen sekretua. Baina hori egiten du gu bezalaxe gizaki izanez azkeneraino, hiltzeraino. Mundu hontako erregerik ez da hori egiten duenik. Baina horrelako erregea sinesgarria altzaigu, Jesus bezalako erregea. Bai, Jesus diren guztien erregea da. Baina, eta honekin bukatzera noa, bigarren irakurgaian hasieran esan zaiguna errepikatuz bukatuko dut. Eskerrak ematen dizkiogu baitari argiaren erreinuan bere santuentzat prestaturik dituen ondasunetan parte izateko gai egin gaituenari. Ilunpearen menpetik atera gaitu eta bere seme maitearen erreinura aldatu. Honengan dugu askapena, bekatuen barkamena. Bai, Nazareteko Jesusek mundu hontara ekarri du behar genuen argia eta salbapena, gurutzearen bidetik. Kristauok gaur hemen berri dezagun geure fede hau, eta erein dezagun bere hazia etxetik hasita, apalki. Egin dezagun gure fedearen aitortza. Sinesten alduzue jainko baita ahal guztiduna zeru lurren egilea. Sinesten du jauna, sinesten du. Sinesten alduzue haren seme bakar, Jesu Kristo gure jauna, Maria Birjinagandik jaioa, oinazetan hila eta obiratua, hilen artetik piztua eta aitaren eskuinaldean jarririk dagoena. Sinesten du jauna, sinesten du. Sinesten alduzue Espiritu Santua, Eliza Santu eta Katolikoa, Santuen elkartasuna, bekatuen barkamena, hilen piztuera eta betiko bizitza. Sinesten du jauna, sinesten du. Jesu Kristo gure jaunaren aitak, gorde gaitzala aitortu dugun fede honetan betiko bizitzarako. Amen. Fedean, maitasunean eta itxaropenean elkarturik, eskadezagun jainkoaren erreinua geuretzat eta gizon emakume guztientzat. Kanta dezagun. Entzun jauna gure eskaria. Entzun jauna gure eskaria. Dagigun otoitz Elizaren alde, Eliz gidari eta fededun guztien alde. Evangelioaren mezu askatzailea hobeto bizi eta iragar dezagun, elkar zerbitzatuz. Eska dezaiogun jaunari. Entzun jauna gure eskaria. Dagigun otoitz Jesusek gehien maite zituenen alde, gaixo, behartsu, baztertu eta injustizia nozitzen dutenen alde. Gu geuk eta gizarteak ere gehien maita eta zaindu ditzagun.
Eskadezaiogun jaunari, Entzun jauna, gure eskaria. Umeen munduko eguna ospatzen den igande honetan, gogoan izan ditzagun batez ere, emigrazioaren galeran sufritzen ari diren umeak, beren ahuldadean eta ezinean zainduak eta maitatuak izan daitezen. eskadezaiogun jaunari, Entzun jauna, gure eskaria. Geure alde ere egin diezaiogun otoitz gure jaunari. Otoitz berezia egin dezagun gaur, elkarrekin bila proiektuan saiatzen diren voluntarioen alde. Jainkoaren erreinuko langile izateko indartu gaitzan. eskadezaiogun jaunari, Entzun jauna, gure eskaria. Arren eskatzen dizugu, jauna, Jesusen erreinua etor dadila egunean baino egunean ugariago guregana eta mundu guztira. Onar dezagula erreinu hori eta mundu honetan eraiki dezagula. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Eseri eta entzun dezagun orain ohar bat. Elkarrekin bila, gizarteak baztertu eta beharrean bizi direnei laguntzeko, Arantzatzuk sortu zuen egitasmo bat da. Euskal Gobernuak Arantzazuko anaidiak eta hemen biltzen den limosnekin osatzen da ematen zaien laguntza. Urtean zehar asmo hontan saiatu den lagun arteak egin duen lana adierazi nahi digute eta aldi berean esker ona agertu. Esker on horren adierazgarri lore sorta bat ekarriko dute mezako eskaintza garaian. Egunon, aurten 10 urte bete dira elkarrekin bila proiektua sortu zela. Hemen, Arantzazun, Frantziskotarrek eta laiko talde batek bultzatuta. Gizartean txertatzeko eta bizimodu duin bat izateko zailtasunak dituzten personei laguntzeko ekimen bat da. Ekimen xumea, baina ona datozen taldeek biziki eskertzen dutena. Martxoa eta urria bitartean, 3 eguneko egonaldi bat eskaintzen diegu talde hauei. Inolako diru kosturik gabe beraientzako. Egun hauetan, aisialdia aukera ezberdinak eskaintzen zaizkie eta baita heziketa proposamen batzuk ere. 15 eta 25 pertsona arteko taldeak izaten dira. Aurten, 12 talde izan dira hemen, eta guztira 212 pertsona izan dira etorri direla. Gipuzkoatik etorri diren taldeak, Atzegi, Loiola Etxea, Trintxer, Erroak Sartu, Oñatiko Zehar Harrera Etxea eta Urkoa izan dira. Bizkaiti berriz, Emaus, Iralako Jangela, Izangai eta Giltza taldeak izan ditugu. Eta Arabatik, Jaiki Fundazioa eta Besarkada Etxea taldeak etorri dira. Hone jakina, badauka kostu bat. Aurten, 35.900 euroko gastua suposatu du, elkarrekin bila proiektua. Batzuk gogoratuko duzue seguruenik Garizuman diru eskaerak egin genituela proiektu honetarako. Egun horietan, 2.182 euro bildu ziren, eta benetan eskerrak eman nahi dizkizuegu emandako laguntza honengatik. Datorren urteko proiekturako ere eskertuko genuke zuen laguntza. Merezi duen proiektu bada eta. Eskerrak eman nahi dizkiogu baita ere diruz lagundu diguten erakunde eta taldei. Eskerra beraz, Eusko Jaurlaritzari, Arantzazuko Fraiden Anaidiari,
Gipuzkoako Foru Aldundiari, Oñatiko Udalari, Arantzazuko Adiskidei, Laboral Kutxari, Oñatiko Ulma Fundazioari, Fagor Industrial Onera taldeari, Auxiliadoras de las Almas Valladolideko monjei eta Madrilgo Presentzia Kristau elkarteari. Hauen laguntzari gabe ezingo genuke proiektu aurrera eraman. Eta eskerrak azkenik bihotz-bihotzez voluntario eta laguntzaile taldeari. Eta bereziki aste honetan juntzaigun Jose Mariri. Proiektuaren arima zarete eta benetan handia da egiten duzuena. Eta orain, voluntario talde bat aldarera etorriko da proiektu honetan egindako lana Jainkoari eskaintzeko. Proiektuaren memoria, lore sorta bat eta ogia eta ardoa ekarriko dituzte. Eskerrik asko zuen arretagatik. Senideok egigun otoitz Eliza osoaren oparia Jainkoari eskaintzekoan.
jainkoa goresteko eta gizakia salbatzeko. Gizadia zurekin adiskidetzen duen opari hau eskainiz, apalik eskatzen dizugu, jauna. Zure seme Jesu Kristoren merezimenduei esker, eman herri guztiei batasuna eta bakea. Errege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin, gora bioza, jauna gandauzkago, eskerrak jaungoiko gure jaunari. Egoki da, bai, eta zuzen, bidezko eta salbagarri, nonai eta beti guk zuri eskerrak ematea, jauna, aita guztiz santu, jainko ahal guztidun beti ereko horri. Zeure seme bakarra, Jesu Kristo gure jauna, poz olioz gantzutuz, betiko apaiz eta diren guztien errege sagaratu duzu. Gure erospenaren misterioa burutu dezan, gurutzeko aldarean, bere burua opari garbi eta baketzaile eskainiz. Eta izaki guztiak bere menpeko eginik. Zuri jaun guztiz handi horri, eskura eman diezazun mugarik ez duen betiko erreinua, egiaren eta biziaren erreinua, santutasunaren eta graziaren erreinua, zuzentasun, maitasun eta bakearen erreinua. Horregatik, aingeruetako aingeruekin, ahalmen eta nagusitzekin, eta zeruko talde guztiekin, zure aintzari goratzarre hau beti eta beti abesten diogu. Lurrak beterik dauzka, zure dizdira. Santo, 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 jainko jauna. Bedeinkatuan jaunaren gandik datorrena. Santo, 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 jainko jauna. Santu zara, bai, jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Egizazu bada santu ogi ardo hauek, zeure espiritua isuriz. Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zioala, ogia hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikasleei eman zien, esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik, hau nire gorputza da eta zuentzat emango dena. Era berean, afalondoan, kaliza harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien, esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik, hau nire odolaren kaliza da eta itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire oroigarri,
bautismenaren misterioa. Eta piztu zerala jauna, zu berriz etorri arte, hau dugu hau beriona. Horregatik, jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu, zuri eskerrak emanez, aldarean zeure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzan. Izan gogoan, jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zeure eliza, gaur Kristok eriotza garaitu eta bere bizi hilezkorrean parte izatea eman digun eguna, igandea, ospatzera hemen bildua. Eramazu maitasun osora, Leon gure aita santuarekin, Fernando gure gotzainarekin, eta Eliz gizon guztiekin batean. Era berean, izan gogoan, jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure senideak, eta hildako guztiak ere, harritzazu zeure aurpegiaren argitan. Erruki zakizkigu arren, guk guztiok betiko biziaren betea irits dezagun, Jainkoaren ama Maria Virginia Dobatsuarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gorets zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jainko aita alguztidun horri, Espiritu Santuarekin batea, ospeta aitza guztia, gizaldi eta gizaldi guztieta. Salbatzaileak agindu ta irakatziari jarraituz, beldur gabe esan dezagun. Gure alta zeruetan zarena, salbuztan bedi zure izena, etor bedi zure regnua, egin bedi zure nagia, zerua bezala lurrean ere, ebai duzu gaur, egun horretako ogia, barkatu gure zorra, guk ere gure zorronei, barkatzen diegun ezkero. Ez gaitzazu ziten daldian erotzen, baina adera gaitzazu gaitzen. Atera gaitzazu, jauna, gaiz guztietatik. Emaguzu bakea gure egunotan. Zure errukiari esker, bekatutik garbi bizi gaitezen, eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zain gaudela. Beta indarra, orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei. Bakea uzten dizuet, neure bakea ematen. Begira zure elizaren sinesmenari eta ez gure bekatuei. Eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari bakea,
eman batasuna. Errege bizi baitzara gizaldi eta gizaldi. Amen. Jaunaren bakea beti zuekin, eta zure espirituarekin. Emaiozue bakea elkarri. Jaungoikoaren bildotza, zuk entzen duzu munduko pekatua. Errukina Jaungoikoaren bildotza, zuk entzen duzu munduko pekatua. Jaungoikoaren bildotza, zuk entzen duzu munduko pekatua. emaiguzu Hona hemen, jaungoikoaren bildotsa. Munduaren iluntasuna, ezin maitatua, gezurra, bere baitan hartu eta garbitu ziguna, eta argia ekarri. Zorionekoak bere maira deituak. Jauna, ni ez naiz inor zu nire etxean sartzeko, baina esazu hitz bat eta sendatuko naiz. Egin dezagun otoiz. Betiko biziaren ogiaz janaritu gaituzu, jauna. Egizu
diren guztien errege den Kristoren esaneko izateaz pozten garenok, berarekin zeruko erreinuan betiko bizi gaitezela. Errege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Jauna zuekin Bedeinka zaitzatela jainkoa alguztidunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santua. Zoazte jaunaren bakea,